Erronka bat izan dago idaztea, ezta? Iruditzen zait beste leku batera eraman hauela testu honek, ze azkenean, nik gehiago sentitzen dut testuak nire honek idatzi baino, evidentemente neuk idazten ditut, ezta? Baina testu bakoitzak eramaten hauela, leku batera, ezta? Eta honekin sumatzen nuen, niretzako berria zen leku batera, iristen ez dakit, baina ibiltzen horrantzari nintzela, lehen ilusio handia indit, Jani Rodari aipatu duzuela, zen niretzat, nik nahiko nuke bizi, Jani Rodariren fantasia eta gramatika horren barruan. Niri batzuetan gatza egiten zait, noratzen protagonistari, liburuko protagonistari bezala, kanpoko mundu praktiko eta askotan zentzurik bako eta gris honetan bizitzea. Ordunik behar izaten dut, fantasiaren gramatikan sartu batzuetan, sentitzeko bizirik nagoela eta konektatuta, ezta? Eta nik uste apur bat izan zala Rodariren eta behar bada Roaldalen, ez dakit eragina, baina, apur bat dialogatu nuen beraiekin, ezta? Eta terapeutiko izan zen idaztea, ez dut idazten duenean ez dut, ez daukat helburu terapeutikorik, ezta? Eta pragmatikorik ere ez, gainera, idaztea oso antipraktikoa egiten zait. Askotan, idazten sartzen naizenean, historien barruetan, idazkeraren barruan sartzen naizelako, eta orduan bai, torpea naiz berez, baina orduan bai, farolen kontra gehiagotan egiten dut estropezu, neure buru, ezeren kontra ere oreka galtzen dut etengabe, esan nahi dut, desastre bat bihurtzen naizela, ez da idazten dudanean. Ezin izaten dut mantendu bizitza praktikoa. Orduan ez da ez terapeutikoa helburuz, ez praktikoa, baina bai bihurtzen da nahi gabe, ez da, idaztean niretzat bada bizitza digeritzeko modua eta gramatika fantasioso horretan sartzekoa eta borrokatzeko ere bai neurri batean. Orduan nahi gabe bihurtzen zait, zer on egiten diana, laguntzen didalako kanpoko mundu gris horretatik ateratzen eta beste mundu batean sartzen.